Iepa ikasleo, gogoratu DBH bigarren mailan gaudela, bigarren unitatean. Bideo honetan, problemak ebasten funtzioekin landuko dugu. Helburua izango da, magnituden arteko relazioei lotutako problemak ebasten ikastea. Simple. Funtzioak landu ditugu ja da, badakigu zer dan funtzio bat, orain tokako zaigu, funtzio eta relazio proportzionalen arteko lotura lantzea. Guazen. Orain arte, zeran egiten gendun? Problema bat, adibidez hau, lehenengo adibidean dagoen problema, iturri bateko 20 litro ur botatzen baditu 4 minututan, zenbat botako ditu 10 minututan. Eta hau, orain arte behintzat, proportzionaltasun konstantea eta bigurketa faktoretan ikasitakoa baliatuz, erlazioa topatzen gendun, 20 litro 4 minutu, horrek esan nahi dau, 5 litro botatzen dituela minuturo, 5 litro botatzen dituela minuturo, eta bihurketa faktore simple bat eginez, 10 minutu bat 5 litro, 50 litro botatzen dituela 10 minututan, ataratzen dugu. Bai? Eta hau, ondo eginda dago. Baina kontuz, hau ondo eginda dago, orain arte landu ditugun adibide guztiak zirelako proportzionalak. Proportzionalki zuzenak. Kontuz, ze orain jada funtzioetan ikasi ditugu alderantzizko funtzioak, hortaz, egiterako orduan aldatu beharko du apurtzu dut gure prozedura. Eta ja funtzioetan ikasi duguna aplikatu beharko du. Hori ikusteko. Beste adibide bat. 5 langilek 3 ordutan ustu dute kamioi bat. Zenbat denbora beharko izango lukete 7 langile izan ez gero? Prozedura hau erabiltzen badugu kasu hau egiteko horrela ingo onduke. Bai, ez dago ondo. Zer ere, ez da posible 7 langilerekin, edo beto esan da, 5 langilerekin 3 ordu egotea eta 7rekin gehiago. Eta hori da maitza emoten dagoena. Orduan, honek ez teko logikarik. Segaitik, alderantziz proportzionala dalako adibideo. Orduan, orain dek aurrera, zer da egingo duguna. Eta barrio noa lehenengo adibidea. Iturri batek 20 ur botatzen baditu, 4 minututan, zenbat botako ditu, 10 minututan. Lehenengo behiratu behar dugu relazioa zelako dan, proportzionala dan, eta alderantzizkoa dan. Kasu honetan, iturriak beti botako dau denborarekiko ur kantidade bat, eta zenbat denbora gehiago ur gehiago botako du, orduan erlazioa da proportzionalki zuzena. Bakigu hortaz I bardin MX izango dela, eta kalkulatu aldugu M hori zenbatan. Jakin da, 20 eta 4 ditugula, 20 zati 4 post, horrek izan nahi dau, 5 litro botatzen ditula minuturo. Gure funtzioa dela I bardin 5x, beti behakinik I dela botatzen duen ur kantidadea eta X denbora. Hortaz, 10 minutun zenbat ur botako duen kalkulatzeko, egiten duguna da, funtzio honetan X-a delako denbora, 10 jarri. Orduan, 5 bider 10, 50. Bigarren adibidean, 5 langilek 3 ordutan ustu egin dute kamioia. Kasu honetan gu badakigu hau ez dela proportzionala. Da alderantzizkoa. Segaite dakigu alderantzizkoa dela, zenbatetan langile gehiago, denbora gutxiago izango dalako. Hortaz, badakigu formula izango dela I bardin KX, falta seguna da K kalkulatzea. K hori kalkulatzeko egingo duguna da 5 langile 3 ordu. Orduan guztira, 5 bider 3, 15 langile orduko. Orduan, K hori izango da 15 langile bider ordu. Hemen dago formula, eta orain aldatze baino ez da. Zenbat denbora behar esango lukete 7 langile. 7 langile gu badakigu I denbora dela eta X langileak. 7 langilegaz 15 zati 7, 2,4 ordu. Bai? Beste adibide bat. Botillak egiteko, makina batek 550 botila egiten ditu ordu batean. Zenbat denbora beharko ditu, 10.000 botila egiteko. Makinak zenbat eta denbora gehiago abian egon, botila gehiago egingo ditu. Orduan erlazioa da proportzionala. Badakigu izango dela, I bardin ez dakiz errekiz. Ez dakiz hori zelan aterako dugu. Zatiketa, 550 botila, ordu batean, 550, zati bat, 550. Orduan gure funtzioa izango da, I bardin 550 X, X izanik denbora, eta I botila kantidadea. Zenbat denbora beharko du 10.000 botila egiteko? Kasu honetan,
denbora kalkulatu behar dugu, hau da, x hori kalkulatu behar dugu. Hortaz, izango da, formula ukinda i bardin 550 x, ba, i dana botia kantidadea 10.000 da, orduan 10.000 izango da, 550 bider x. X izango da, hau, zati hau. 18,18 ordu, behar izango ditugu, 10.000 botia egiteko. Beste adibide bat. Kamio batek 15 ordutan atera du tunel bateko lurra. Zenbat denbora beharko lukete bi kamioik? Kasu honetan, lehenengo eta behin, ia, proportzionala da, bai edo ez. 15 ordutan, kamioi batek bi kamioik, argi dago zenbat eta kamioik gehiago, denbora gitxeago izango dela. Orduan, hau be, alderantziz proportzionala izango dela. Orduan, kasu horretan, i finkatzen dugu denbora, x kamioi kantidadea, badakigu formula izango dela i bardin k zati x eta karen kalkulua falta zaigu. 15 ordu kamioi bat. 15 bider bat, 15 ordu bider kamioi. Jakinik bi kamioi direla, 15 zati bi. 7,5 ordu behar izango lukete. Eta gane logika dugu. Kamioi batek 15 ordu egiten badauz, bi kamioik bardia, ezta? Baina, orain, funtzioak erabiltzen ditugu. Beste adibide bat. Hau barriro be simplea. Zenbat ordainduko dut 450 grama okel, kilo 16 eurotan saltzen bada. Barriro ere. Zenbat eta okel gehiago erosi, diru gehiago ordaindu beharko dut. Orduan, erlazioa da proportzionala. Finkatzen dugu i dirua eta x okela, kilotan. Hortaz, i bardin 16 biderrek izango da. 16 delako gure malda hori. 16 kilo, 16 euro, kilo bakoitza. Eta gero hemen, jakinda i dirua dela x okela, zein da daukagun edo kalkulatu nahi duguna, 0,5 kilo, zelan da eta mar gramo, 0,5 kilo dire, zenbatan. Hortaz, x okela kilotan, 16 bider 0,5, 7,2 euro. Hendeko ditugu. Eta bukatzeko, beste adibide bat, autobus batek, 80 kilometro orduko abiaduran, 3 ordu behar ditu Bartzelonara iristeko. Zenbat denbora beharko luke, 120 kilometro orduko abiaduran joan da? Hemen, 80, 3. Zenbat eta abiadura gehiago, denbora gutxiago. Barri horre erlazio ez da proportzionala da, alderantziz proportzionala. Orduan hemen finkatzen dugu i dela denbora, x dela abiadura, formula i bardin k zati x, k hori kalkulatzeko, 80 bider 3, beronda eta bar, beronda berrogei ordu, bider kilometro orduko, hau izango giunke, eta orain, 120 badoa, abiadura x, beronda berta bar, zati, 120, bi ordu.